Arratsaldeon jaun andreok, gaurkoan Lezamatik, Bilbao Athleticen eta Salamankaren arteko partida izango duzue ikusgai. Zuzen zuzenean, iruditan badituzue 22 protagonistak, eta honako hau izango da Joseba Etxeberriak plazaratuko duen 11koa. Atean, Jokin Ezkieta, lauko lerroan, García de Albeniz, Sillero, Vivian eta Areso, Euskarri lanetan, Unai Vencedor, lauko lerroan, Morcillo, Bake, Sanzet eta Zarraga, eta aurrerei lanetan, Juan Artola, aulkian, Iru, Rojo, Murua, Taskon, Salado, Luengo eta Kabo izango ditu Elgorbarko entrenatzaileak. Salamankaren aldetik, honakoa izango da Pablo Cortesek jarriko duen 11koa. Lauko lerroan Crespo, One, Borja López eta Carpio. Euskarri lanetan Jeu eta Serrano. Iruko lerroan Ulises, Galban eta Angel debutaria. Aurrerari lanetan Usio. Kontu handia izan beharko du Bilbao Athleticek aurrari honekin bi gol egin baititu dagoeneko ligan. Salamanka bigarren postuan dago taulan, Sanseren atzetik, baina berak bezain beste puntu ditu 7 hain zuzen ere. Bi garaipen lortu dituzte, berdinketa bakarra eta momentuz ez dute porrotik jaso. Pelota nahi duten taldea da, presio bizia egiten duena eta gaurkoan oso partida bizia eta serioa espero dugu Lezaman. Bilbao Athleticek bezala, Salamankak ere baloia nahi izango baitu. Zelai erdian nagusi denak partida aurrera aterako du. Bilbao Athleticek porrota jaso zuen aurrekoan Kultural Leonesaren etxean 5-2 galdu zuten Joseba Etxeberriarenek, Elgoibarkoak ez zuen bat ere kontent bukatu partida, ahultasuna erakutsi zutela adierazi zuen eta intentsitatea falta izan zitzaiela. Dagoeneko 22 protagonistak zelaian ditugu, partida hasteko zain gaude, epaile lanetan Aleman Pérez izango dugu. Ea epaileak noiz jotzen duen txistua eta partida hasiko den. Armaiak itxura paregabea dauka, Salamankatik ere jendetza ugari bildu da gaurkoan Lezamara. Giroa paregabea da, 30 gradu inguru gaurkoan Lezaman futbolera jokatzeko. Giro paregabea eta dagoeneko baloia jokoan da jaun andreok. Borja Lopezek dauka baloia, atzera jokatu du Sotres atezainarekin, baloia luze esker egalera Ulisesentzat. Baloia bikain berreskuratu dute Elgoibarko entrenatzailearen mutilek, Zarraga eskuina galetik iskin egina izan dio Ulisesi. Gogorra da oso Ulises, Aresoren erdirak eta zaiak eta kornerra izango da 27. Segunduan jaun andreok, partida bizi hasi da. Unai Vencedor dagoeneko aterako du lehen kornerra, bera izaten ari da denboraldi honetan geldikako jokaldiak ateratzen dituen jokalaria. Bilbao Athleticeko 5 jokalari area barruan, Morcillo atzean aldaretzen zain, Zarragare bertan dago, ea nola jartzen duen Vencedorrek baloia, erdirantzoa, baloia luze Borja Lopezek, aldaratzea Unai Vencedorreri helduko zaio eskuina galorretara, Zarragarekin jokatuko du Athleticeko jokalari ugari area barruan. Eta aukera argi-argia izan du Bakek jaun andreok. Aukera argia lehen minutuan, eskuina galetik Zarragaren erdirak eta Bakeren erremate saiakera, Sotresek bikain gelditu du baloi horri eta beste korner bat izango da. Esan dizuegu partida bizia izango zela gaurkonetan eta ikusi dugu dagoeneko beste korner bat, daurengoan labur, aldaratzea luze hartuko du Morcillok, ezkerre galera jokatu du. Ea ze ateratzen duten Bilbao Athleticeko jokalariek eta alboko sakia izango da zuri-gorrien alde. Partida oso bizi hasi da, lehen minutuan dagoeneko Bilbao Athleticek oso aukera garbia izan du, Bakeren errematea aria txikian izan da, Sotresek geldiketa paregabea egin dio Bilbao Athleticeko erdilariari. Atezainak luze jodu, Sillero eta Utzio nor baino nor gehiak lehian, atzera Bibianentzat baloi hori, Jokin Ezkietaren oinetara helduko da. Partidak ez du treguarik momentuz, dagoeneko Athletic presioan dago, Salamankak esan dugulen ere baloiaren jabetza nahi izango duela. Zelai erdian egongo da gaurkoan Gakoa, ea nor moldatzen den hobeto jaun andreok. Salamankak baja oso garrantzitsuak ditu gaurkoan, erdilari bi falta zaizkio, Amaro kapitaina eta Txaton.
bere tokian Serrano saltu da taldeak asko igarri zuen Serrano jokalariaren sarrera aurreko partidan hobekuntza izugarria izan zuen taldeak Real Unionen aurkako partidan gaurkoan hasieratik hasiko da 14 zenbakia ea zelako partida ikusten dugun gaurkoan jaun andreok Sillero baloia atzera Viviani eskerrean dauka García de Albeniz García de Albenizek morziorekin jokatu honek lehenengoan Sanzetekin tikitakan Bilbao Athletic barrutik jokatu nahi dute baloia ona izan dela Enzarragarentzat Areso Eskuinagaletik Artola aurrelari lanetan atzera Benzerrorentzat eskerrean zeukan García Albeniz Sanzetekin jokatu du iskin egin nahi zion Sanzetek jokalari ugari dauzka aurrean jaurtiketarako keinu egin du alare Zarragak jaurti egin du Salamako jokalari baten gorputzean jodu Baloia betzak Bilbao Athleticena izaten jarraitzen du jaun andreok lehen minutuetan jaun da jabe Joseba Etxeberriaren mutilak Lehen aipatu dugu Salamankak baloia betza nahi duela, hala ere talde honek oso ongi defendatzen du jaun andreok. Talde lan ugari egiten dute eta oso talde gogorra izaten dira. Aurreko partidan Bilbao Athletic gogortasun hori falta izan zitzaion Joseba Etxeberriak argitasun handiz adierazi zuen prentzaurrekoan ezogela batere kontent bere taldeak egin zuen lanarekin ea gaur nola irteten diren Zurigorriak, baina intentsitaterik baldin ezpadago oso zail izango dute Zurigorriek. Kalitate handiko taldea dauka Joseba Etxeberriak, oso gazteak, eta hori batzutan kaltegarri ere izaten da. Guztiok, jakin, badakigu arrobiko taldeek nola jokatu nahi izaten duten, baloia betza nahi izaten dute, barrutik jokatu, eta hori askotan talde veteranoen aurka ez da posible izaten Kalahorraren aurkako partidan oso argi ikusi zuten Zurigorriek horrelako taldeak atzean sartu egiten direla eta eurek arazoak izaten dituztela normalean gaurkoan espero da horrelakorik ez gertatzea parkatu jaun andreok eta ea zelako partida planteatzen duten Zurigorriek gaurkoan bake presioan honek dagoeneko Bilbao Athleticen zelaierdia gainditu du, atzetik Artolak berreskuratu du baloia, falta adierazi du epaile jaunak, dagoeneko lehen 5 minutuak igaro dira partida bisidua oso, utzean gara lezaman. Sillero kapitainak dauka baloia atzera jokatu du Vivianekin, honek García de Albeniz dauka eskerregalean berarekin jokatu du, eta baloia berriz ere Silleroentzat Artola aurrelari lanetatik jeitsi eginda, pase saiakera Aresorentzat ez dute ongi elkarru lertu eta alboko saka izango da Salamankaren alde Krespok jarriko du baloia jokoan ezkerregal horretan, dagoeneko jarri du baloia Galbanekin jokatu nahi zuen, epaileak Benzedorren falta adierazi du zelaierdi horretan. Kontu handia izan beharko dute Etxeberriaren mutilek 10 zenbaki horrekin Galbanekin jokalari bizia da, teknika handikoa, dagoeneko 2 asistentzia eman ditu ligako partida hauetan eta oso motzean lotzeko modukoa. Sanzetek buruz jokatu du morziorekin, ezkerregalean dago morzio aurretik Sanzet, beraren zatagoa baloia Naparrak 2 jokalari dauzka aurrean, barrutik jokatu nahi zuen morziorekin, alare ondo hartu diote aurre Karpiok aurrera doa, Eskuinagaleko jokalaria Angel dauka, Eskuinagale horretan iskina egin nahi zindio, García de Alberizi eskua eskatzen zuen Eskuinagaleko jokalariak marrazainak ez du horrelakorik adierazi, baloia luze Vivianek. Ulisesek ongi ezkerrez bildu du baloi horri, Karpioren laguntza doka ezkerregalean, Artola dagoeneko laguntzan erdirak eta ezkerregaleko jokalariak Artolak hartu du aldaratze hori luze orain Bilbao Athleticeko jokalariek. Galban aria barruan, balrutik nahi zuen zartu baloi hori Usiorentzat, Ulisesek dauka baloia ariartzean, erdirak eta ona, Usioren errematea, eskietaren eskuetara. Erdirak eta ona egindu Ulisesek, Usioren errematea oso haula izan da, Jokin Eskieta bikain kokatua zegoen, mantxo-mantxo heldu zaio baloia Bilbao Athleticeko atezainari. Baina hortze kontu handia izan beharko dute Bilbao Athleticeko jokalariek. Usio oso aurrelari sendoa da, altua, indartsua, buruz bikain moldatzen dena. Eta hortxe izan du lehen aukera. Aurrelaria golez gainezka dago, denboraldi honetan.
bi egin ditu dagoeneko eta motzean lotu behar izango dute Etxeberriaren gizonek. Beste baloi bat galdu dute zela jardian Galban kontrarasoan Ulisesekin jokatura zuen baloiari pasatzen utzi dio, estroposu egin du eta Artolak berreskuratu du baloi hori. Partida oso bizi hasi da, 7 minutu baino ez daramatzagu, aukera garbi bakarra talde bakoitzak. Partida polita espero dugu gaurkoan. Morcillo eskerregal horretan, Karpio dauka aurretik, iskin egin nahi izan dio, baina kapitainak ondo hartu dio aurre, veteranoa da oso Karpio, alare Salamanca ez da talde oso veteranoa, gazteak eta jokalari veteranoak uztartzen dituen taldea da, lana ongi egiten dutenak, Sanzet kontuzorain Sanzetekin ari hartzean, jaurtik eta zaiakera egin du Sanzetek, eskuina galera zabaldu du baloi hori, Aresok Ulises dauka aurrean, Baldikoa Artolarekin egin du Jesus Aresok, baloi aurrundu dute Salamankakoek, aldaratzea luzea izan da Benzedorren oinetara, eta Bilbao Athleticeko jokalari guztiak Salamankaren zelaian daude. Morcilloren erdirak eta zaiakera oraingoan, kanpora joan da, ateko zakea izango da Salamankaren alde. Salamankak 7 urte baino ez dituen taldea da, jaun andreok. 2013 urtean sortu zen Unión Deportiva Salamanca desagertu eta gero eta Elmantiko futbol zelaian jokatzen dute. Iaz ere egon ziren bigarren B maila honetan 12ak izan ziren, aurten ere mailari eustea izango dute helburu Pablo Cortesen mutilek, momentuz denboraldiari hasiera bikaina eman diote, 7 puntu dituzte dagoeneko, Sanse liderrak bezain beste, eta gaurkoan nor baino nor egin nahi diote Athletici Lezaman. Joko arriskutsua adierazi du orain epaile jaunak, aulkien parean falta izango da Salamankaren alde. Crespo jarriko du baloia jokoan, defentsak badoaz errematera, baloia oso luze dago areatik oso urruti, baina area barruan sartzeko bikaina. Galban izango azkenean baloi hori jokoan jarriko duena, defentsa guztiak area barrura sartu dira, erremate saiakera usiok, epaileak falta adierazi du, marrazainak banderatxoa gora, jokoz kanpokoa eta baloia Bilbao Athleticen aldekoa. 10 minutu igaro dira dagoeneko, jaun andreok, jokoa bizi doa, utzean gara Lezaman. Eta garin jarri du jokoan baloia Bibianentzat, eskerreran izan du García Dalbeniz, altzera jokatu du eskerregaleko jokalariak. Bestaldera Bibianek, barrutik dauka Benzedor, izkin egin dio usi hori, atzera jokatu du Bibianekin berriz ere, Bibianek luze, bertan ez zegoen inor, baloia atzera, Sotres atezainari heldu zaio. Daniel Bibianek aurre denboraldi bikaina jokatu zuen Gaizka Garitanoren aginduetara, gola ere egitea lortu zuen defentsak, eta orain bi taldeak uztartu egiten ditu momentuz. Oraingo honetan Joseba Etxeberriaren esanetara dago Daniel Bibian gasteiztarra, eskuine galean Artola, behalboan Jesus Areso, berarentza doa baloia, luze doa, ea heltzen den eskuine galeko jokalaria, ez da heldu, eta ateko sakea izango da berriz ere Salamankaren alde. Momentuz jokoaren ekimen guztia Bilbao Athleticek darama, hala ere Salamankak aurkera argia izan du usio aurrelariaren buruan. Estu batzean jokatu nahi Sotres atezainak, bere defentsa guztia bildu egin du, jokalariak zelaier dira, luze jokatuko du atezainak. Usio eta Sillero nor baino nor leian, aurrelariak hartu dio aurre defentsari, kontrarasoan orain Bilbao Athletic Sanzet barrutik doa, pase luzea barrutik Morcillorentzat, aurrean dauka Karpio, ea zer lortzen duen 11 zenbakiak, esker fina dauka 11 zenbaki honek, atzera jokatu du García de Albenizekin. Berriz ere Morcillo tikitaka bizian Bilbao Athleticeko jokalariak, eta alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. García de Albeniz izango da jokoa baloia jokoan jartzeko arduraduna.
Hortxe zue, 19 zenbakian Murciok eman dio aukera bat Sanzetekin jokatzea. Erabaki du Oian Sanzetaria ertzean, ea zer egiten du eskuina galera. Zabaldu baloi hori, Arezurentzat erdirak eta Jesus Arezok Ulisesen buruan jodu baloi horrek. Alboko sakea izango da berriz ere Bilbao Athleticen alde. Defentsa lanetan Salamankak jende ugari pilatzen du erditik, Athleticek arazak dauzka barrutik jokatzeko orduan. Sanzet oso argi ari da momentuz, hegaletara ongi ari da zabaltzen baloia, erdirak eta saiakerak biatzen, hala ere oso talde sendoa da Salamanka eta goiko baloietan bikain moldatu egiten da. García Albeniz barrutik jokatu nahi zuen, Serrano hartu dio aurre, hala ere baloia Vencedorrek berreskuratu du, berriz ere García de Albenizentza da baloi hori, Sillero dauka orain baloia, eskuinan jokatu du Aresorekin barrutik zeukan Zarraga, Artolarekin jokatu nahi izan du Aresok, ongi defendatu du baloi hori Crespok, honek lo hartu du, ongi egin dio presioa Bakek eta alboko sakea lortu du bere taldearentzat. Honek lo hartu du Bakek, ez du eutxi presio horretan eta Bilbao Athleticek jarraituko du jokoaren ekimena eramaten. Bakek berak dauka baloia eskuina galorretan, erdirak eta saiakera 14 zenbakiak eta beste korner bat izango da Bilbao Athleticen alde. 14. Minutuan gaude Jaun Andreok, 3. Kornerra dauka dagoeneko Bilbao Athleticek. Lehen minutuan aukera argia izan du horrelako jokaldi batean Bakek, ea honako honetan zer nolako baloia jartzen duen Unai Vencedorrek. Bilbao Athleticeko 5 jokalari aria barruan, baloia luze doa bigarren zutoinera, Artolaren erremate saiakera ez da heldu Juan Artola, aldaratzea Murciori heldu zaio, iskin egin nahi dio 18 zenbakiari Angeli, ez du lortu, alboko sakea izango da berriz ere Bilbao Athleticen alde. Eta momentuz oso komodo ari da Joseba Etxeberriaren taldea. García de Albenizek jarriko du baloi hori jokoan, Murciorekin jokatu du, honek ea zer egiten duen eskuinek. Ez da bere hankarik onena, baloia galdu egin du, Galbanek dauka orain, Angelekin jokatu du, 18 zenbakia galdu egin du baloi hori, Zarragak berreskuratu du, gaurko honetan Zarraga barrutik ari da, aurreko partietan eskuina galetik aritu izan da 16 zenbakia, oso jokalari polibalentea, eta gaurkoan Joseba Etxeberriak barrutik jarri du. Sillerok norabidea aldatu dio baloi jokoari, García de Albenizek barrutik jokatu Sanzetekin iskin egin dio honek Galbani, Zarragarekin jokatu du, eskuinean dauka Areso, berarekin jokatu du Zarragak, alboan dauka Juan Artolak Naparra, atzera jokatu du Zarragarekin, Athleticek Salamakako jokalari guzti-guztia dauzka bere area ertzean, utxio baino ez dago zelaierdian, Artolak barruranzko keinua egindu, baloia atzera Zarragarentzat, erdirak eta honek Bake errematera zijoan ez da heldu, Murcioren erremate saiakera ez dio eman 11 zenbakiak eta kontrarazo saiakera berangoan. Zarragak berreskuratu du baloi hori eta setioak darrai. Eskerregalean García de Albeniz erdiratu egin dezake 19 zenbakiak, erdirak eta García de Albenizek Artolaren errematea eta gola Jaun Andreok. Gola 16. Minutuan Juan Artolak egin du gola buruz. Eskerregaletik bakar-bakarrik zegoen García de Albeniz, erdirak eta bikaina izan da bigarren zutoinera. Artola sartu da errematera, aurre hartu dio Crespori eta buruz Sotresen atea hautsi du. 16. Minutuan gara Lezaman Jaun Andreok, Bilbao Athleticek 1, Salamanka kutsu. Hortxe duzu iruditan golaren errepikapena, García de Albenizen erdirak eta bikaina izan da. Juan Artolak bere burua lurrera bota du, errematea oso ona izan da, eta Sotres ez da heldu baloi hori gelditzera. Bilbao Athleticek merezi zuen, Salamanka baino gehiago izaten ari zen lehen 16 minutu hauetan. Gola egin dute Joseba Etxeberriaren gizonek, ea nola jarraitzen duten orain zurigorriek, dagoeneko baloia berreskuratu dute eta falta izango da Bilbao Athleticen alde.
Lehen aipatu dugu Salamanca goitik bikain doan taldea dela, orain honetan ez dira ongi moldatu, zentral biek lo hartu dute, eskerregaleko defentsari Juan Artolak aurre hartu dio, eta eskuinegaleko jokalariak bikan hautsi du Sotresen zarea buruz. Momentu Salamanca ez dago bat ere komodo partida honetan, Pablo Cortez elmutiek ez dute erritmorik hartu lehen 18 minutu hauetan, eta Bilbaoletiken mende ari dira guztiz. Ezkerrez Morcillo jarriko du falta hori, Urrutixe dago alare baloia area barrura, Morcillok bakeren erremate zaiakera, 14 zenbakiak buruz jotzea lortu du, ezin dute arrisku hori urrundu Salamankoko jokalariek, oraingoan bai, ezkerregalean alare Bilbaoletikeko jokalari ugari daude, baloia berreskuratu egin dute Joseba Etxeberriaren gizonek, García Dalberizek dauka baloia zelai erdian, eta oso ondo ari dira Joseba Etxeberriaren lehoikumeak. Siero katzera Bibian entzat, honek erdian jokatu du Benzedorrekin, ikusten dugu aulkian Pablo Cortez aginduak eman eta eman, ezin da kontentegon entrenatzaia, bere taldari intentsitatea falta zaio gaurko horretan, intentsitatea du izpide talde honek, eta ura falta denean ez dut talde horren bertsio onena emango. Alboko sakea izango da berriz ere Bilbao Athleticen alde, harin jarri du baloia jokoan Jesus Arezok, atxera Zillerorekin, honek atxerago dauka ezkieta, hala ere jokoaren norabidea aldatu egin du, Daniel Bibianek dauka ezkerre galorretan, Sanzetekin jokatu du barrutik, pasea ona orain Morcillorentzat, eskerregalean Morcillo, alaren marrazainak baloia irten egin dila adierazi du, eta alboko sakea izango da Salamankarentzat. Lerroak oso handituta dauzka Salamankak, barrutik mine egiten ari da Bilbao aletik, Sanzetek barruko pase ugari egin ditu dagoeneko, eta momentu Salamankak ez du ikusten Bilbao aletiken jokoa nola ekidin. Alboko sakea berriz ere Salamankaren alde, Karpio kapitainak jarriko du baloia jokoan, momentu ez dauka presarik, ea luze jokatzen duen Karpiok, Serraroren laguntza zeukan utxirekin jokatu nahi izan du buruz, ongi hartu dio aurre García Albenizek, bikain erabaki du orain Sanzetek gorputza, eskuinera baloia Sanzetek, Aresoren kontrola bularre zona izan da, eskuinan dauka Artola, golegia, aurrean dauka Crespo izkin egin nahi dio Juan Artolak, barruantzko joera hartu du eskuinagaleko jokalariak, Salamankoiko hiru jokalarik kendu diote baloia, kontra sosaiakera Geuk, ongi bota du Aresok bere burua lurrera, eta alboko sak izango da Salamankaren alde. Gogoratu jaun andreok, 20 minutu dara matzagula Lezamatik, Bilbao Athleticek bat, Salamankak huts, gola Juan Artolak egin du. Hortxe iruditan zenuten Joseba Etxeberria, gaurkoan entrenatzailea posik egongo da, Kultural Leonesaren aurkako partidan ezen horrela egon Elgoibarkoa, gaurkoan bere taldearen irudia asko sobea izaten ari da. Zarraga zelai erdian, atzera jokatu du Bibianekin, ezkietarekin jokatu du presioan ari da orain Salamanca, baloia luze, bake buruz onerekin aurre hartu dio 21 zenbakiak, oso jokalari sendoa da one, eta horkoan aurre hartu dio bakeri. Atzera Daniel Bibianek dauka baloia, oso gustora ari da talde zurigorria. Salamankako jokalari bat dagoeneko beroketa lanak egiten, eta hori ez da, hori adierazgarria da jaun andreok. Pablo Cortez ez dago kontent bere taldearen irudiarekin, eta dagoeneko jokalariak beroketa lanak egitera bidali ditu. Ezkietak baloia luze hone, eta bake berriz ere nor leian ukondua erabili du 21 zenbakiak, eta falta izango da Bilbao Athleticen alde. Hortxe duzue bake miartua zelai erdi horretan, epaileak oso argi ikusi du, keinua ere egin dio
oneri ukondoa erabili duela. Eta Bilbao Athleticek beste aukera bat izango du. Arriskua Salamankaren areara eramateko. Hortxe zenduten Salamankaren aulkian arazoak daude. Karpiok min hartu duela ematen du. Esker oinean min hartu duela ematen du. Eta Benzedorrek jarriko du baloia jokoan jaun andreok. Baloia eskuina galdera. Bakek luzatu egin du baloi hori buruz. Errematea lortu du amala usen bakiak alare. Baloia mantxo heldu zaio. Sotresi! Min hartu du Bilbao Athleticen amala usen bakiak alare. Ez du arazorik izango baloia luze atezainak. Oso ongi García Dalbeniz. Bere burua lurrera bota du. Eta baloia betza berriz ere Bilbao Athleticen alde kontrara zorain Zarraga. Eskuina galean zeukan Artola eskerrera jokatu du Morziorekin bakarrik amaika zenbakia. Eskerrez erdirak eta lortu ezak Morziok orain jarri du erdirak eta Artola berriz ere buruz egin nahi zuen. Baloia luze arezorentzat heldu zaio aldaratze hori. Zarragak barrutik Artolarentzat. Baloia eskuinera berriz ere Artolak aurrean zeukan Crespo. Eta alboko sakea izango da berriz ere Bilbao Athleticen alde. Aurreko jokalde hori golaren oso antzekoa izan da. Morziok eskerrez erdiratu egin du bigarren zutoinean. Artolak aurre hartu dio bere markadoreari. Alare ez du lortu buruz baloia jotzea. Berriz ere Morziok eskerrez Bakeren kontrol saiakera luzeegi. Bakek baloia luze alare aldaratzea Bilbao Athleticen alde. Eta jokoaren ekimena erabatekoa izaten ari da jaun andreok. Baloia betza, 180 gorakoa izan daiteke Bilbao Athleticen aldekoa. Salamankaren jokalari guzti-guztiak, bere zelaian Bakek, kontrola area barruan, jaurtik eta Bakek, eta Sotresek zer nolako gelditua egin duen jaun andreok. Zer nolako gelditua zehortxe zegoen bi eta utzekoa. Bakeren kontrola bikaina izan da area barruan, eskerrez, jaurti egin du, ez da bere oinik onena, alare jaurtik eta ona izan da, baina Sotresek bikain gelditu du baloi hori bi eta utzekoa izan zitekeen. Atezainak ekidin du, 25 minutu pasadira dagoeneko lezaman, Bilbao Athletic jaun da jabe. Jeu, zelai erdian baloia galdu egin du zar, Arezok berreskuratu du Artola eskuina galdean, Arezoren laguntza doka eskuinetik, Bakerekin jokatzea erabaki du honek erdera. Benzedorrekin Sanzek zeukan erditik, ongi orain baloia Bakerentzat, ongi loratu du baloi hori Sanzetek. Bake ez da heldu pase horretara, Bilbao Athletic jaun da jabe jaun andreok. Hortxe duzue Sotres atezaina, zer nolako gelditua egin duen Salamankako atezainak duela minutu gutxi jaun andreok. Oingraingoan aurre hartu dio Sillerok usi hori, eta aldaketa daukagu jaun andreok. 26. minutuan Karpio kanpora doa eta Alex Tirleak hartuko du bere tokia. Lehen ikusi dugu nola Karpiok arazoak zeuzkan esker oinean, eta Pablo Cortesek bera kentzea erabaki du. Karpio kapitainak ezin zuen sinetzi aldaketa hori, alare entrenatzaileak oso argi izan du, eta Alex Tirlea izango da orain eskuin egalean arituko dena. Jeu buruz Angelek lortu nahi zuen baloi hori, alare ez dute lortu. Aletzea Tirleak atzera jokatu Borja Lopezekin, luze orain bosen bakiak Angelentzat. Baloia luzegia izan da, alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. Eta momentu Salamankak hiru pase jarraian egin ezinik jaun andreok. Oso ongi kokatua dago Bilbao Athletic, baloia galtzen dutenean oso ari nari dira presioan, oso ongi kokatua daude, eta oso toke gutxitan eta segundu gutxitan baloia betza eurena da berriz ere. Eskuin hegaletik Arezo, erdirak eta Arezo Bakeren bila, ez da heldu amalau zenbakia.
Alare, marrazainak banderatxoa altxatu egindu, jokoskanpoko posizioan zegoen bake, eta baloia Salamankaren aldekoa izango da. Bake, gai, goitik doazen baloi guztien jabe izaten ari da momentuz jaun andreok, beste erdirak eta bat jarri dio Jesus Aresok, bake bakar-bakarri zegoen berriz ere, baina oraingoan jokoskanpokoan zegoen Bibian buruz, talka gogorra Angelekin, baloia alboko sakera, Alex Tirleak irten berriak jarriko du baloia jokoan, Serranoekin jokatu du atzera Serranok, Borja Lopezekin jokatu du, atzean doka One, bakeren presioa aula orangonetan, eskerrera jokatu du Kresporekin, barruti Krespo Ulisesekin, oso gutxi ari da sartzen eskerregaleko jokalari fina jokoan, Zelaier dira jeitxi eginda baloia ukitzeko zain, Sotresek luze orain bere eskuine galera, kontrola ona orain Alex Tirleak, baloia luze, Bibian osongi kokatua, baloia berreskuratu du Bilbao Athleticek, Vencedor Zelaier dian atzera jokatu du Daniel Bibianekin, eta baloia betza berriz ere Bilbao Athleticen aldekoa. Ia ordu erdi igaro da Lezaman, Bilbao Athletic bat, Salamanka huts, eta jokoaren ekimena erabatekoa lehoikumeena. Ongi botadu bere burua lurrera orain Jesus Aresok. Aulkien aurrean jarriko du baloia jokoan alboko sakean Salamankak. Barrutik jokatu du Serranorekin, Zarraga eta Sanchez euskan gainean. Geurekin jokatu du honek atzera Borja Lopezekin, Tirlea eskuine galorretan, Morcillo dauka aurretik, baloia atzeratu egin du Salamankako eskuine galeko jokalariak, eta Jon Andreok hau izan daiteke Salamankak izan duen baloia betza luzeena momentuz. Jo, Alesek atzera, Geu, kapitainak eskerre galera jokatu nahi zuen, Utsio eta Sillero nor baino nor leian, hala ere emeretzin zenbakia jokoskanpoko posizioan zegoen, kesu da Utsio, momentuz ez du baloia argirik izan, hala ere aukera oso nahi izan du zazpigarren minutuan buruz, baina momentuz Utsioren nobedaderik gabe Lezamatik, eta hori albiste ona da Bilbao Athleticentzat. García Alvarezek erdirazko norabia hartu du, Benzerrekin jokatu du, bakar-bakarrik Zarraga, Zelaier dian eskuinetik dauka Areso, Artola aurretik, barruan zoa Zarraga, ongi orain Krespo defentsa lanetan, Morcillok baloia galdu du aria ertxe horretan, Serrano, Geu, atzera onerekin, baina Bilbao Athleticek arrisku gari dauka kontraso guzti-guztietan. Serrano bakarriz dagoen Zelaier dian, ez zuen berarekin jokatu nahi izan Sotres atezainak, Serranorentzat baloi hori berriz ere, Sanchez dauka gainean, One baloiarekin, barriotik jokatu nahi du Ulisesekin, izkin egin nahi du Ares hori, Aresok baloia berreskuratu du, Benzedorrek baloiarekin, eta beste falta bat izango da Bilbao Athletic eralde. Oso ongi ari da Bilbao Athletic beste falta bat, urrunekoa, baina orain honetan ere baloia area barruan sartzeko baliatu ahal izango dute zurigorriek. Dagoenek hor daude bost jokalari area ertzean, Salamankako jokalari ugari iladan, zonan jarri dira Salamankokoak, momentuz geldikako jokaldietan nagusi izaten ari da Bilbao Athletic. Ea oraingoan, Morcillo jarriko du baloia eskerrez, Zelaier dira baloia barrutik doa, bakeren errematea, beste bat, beste erremate bat, bakek Sotresen eskuetara, bakeren beste errematea, bakar-bakarrik zegoen, ezin izan dio indarrik eman burukada horri, eta Sotresi mantxo-mantxo heldu zaio baloi hori, hala ere Bilbao Athleticen beste aukera garbi bat. Alex Tirleak dauka baloia eskuine galean, Galanekin jokatu du, atzera Borja Lopezekin, eskerrera One, eskerrean dauka Krespo, izkin egin dio Bakeri, barruti jokatu du Usiorekin, aurre hartu dio Sillero, kalare baloia
Salamankarena izaten jarraitzen du, Serrano zela erdian, geurekin jokatu du, Borja Lopezek eskuine galera, orain ematen du baloia nahi duela Salamankak, baloia Lucio orain eskerre galera, Areso eta Ulises Nor baino nor, ongi orain Jokin Ezki eta atezaina Adi, baloia bere eskuetara. 23 minutu igaro dira Lezamatik, Athleticek bat, Salamankak huts. Jokin Ezkietak luze jokatu du eskuinez, Bake eta honen hor baino nor, atxelariak aurre hartu dio Bakeri, alare baloia Bilbaletik nahi zaten jarraitzen du, baloia luze orain García del Benzek, Morcillo ez da helduko, baloia alboko zakean galduko da, Salamankaren alde. Alex Tirlea irtenberriak jarriko du jokoan, baloia ongi kokatuak Bilbaletikeko jokalariak, momentu Salamankak, aukera garbi bat baino ez du izan. Bestela, ez da heldu, Jokin Ezkietaren atera. Bake berriz ere, area barruan, kontuz orain 14 zenbakiarekin, Tirlea ongi defentsa lanetan, kornerra ekidin du 20 zenbakiak, alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde, baina berriz ere, Bake arriskua eramaten Sotres Atezainaren area barrura, oraingoan ere iskin egin dio defentsari, alare Alex Tirlea oso adi egonda kobertura lanetan kontuz orain, Artolarekin ez da heldu, 22 zenbakia baloia hartu du, eta eskuina galera doa, alare Marrazainak banderatxoa igo egin du, ateko sakea izango da berriz ere Salamankaren alde, baina orain ere oso ahul Salamankako defentza, baloi horrek botea egin du area barruan, Juan Artola ez da heldu lehen saiakeran, bigarrenean bai, eta baloia korrera, ateko sakera joan delako ostantzean, beste jokaldik arriskutsua izan zitekeen Bilbao Athleticen alde. Eskuine galean orain Marrazainak banderatxoa gora, ea zer daukagun falta ala alboko sakea, ematen du alboko sakea izango dela, eta Jesus Aresok jarriko du baloia jokoan. Hortxe daukagu jokalari naparra iruditan, Artolarekin jokatu du, Crespo dauka aurretik, Artolak atzera egin du, Bibianekin jokatu du, eskerrean García Dalbeniz, bera baloiarekin, baloia barrutik Sanzeten zat, min handia egiten ari da orain, Oian Sanzet horrelako baloietan, eta falta egin diote oraingoan, ez du deparari galdu nahi Oian Sanzetek, harin jarri du jokoan baloia Morzioren zat, abantaia guztia galdu du orain Joseba Etxeberriaren taldeak, atzetik hasiko du beste jokaldi bat, Zarragak eskuinera Jesus Aresoren zat, barrutik Benzedor, bera izaten ari da Bilbao Athleticen gida, eskuinen Areso beste erdiraketa bat, baloia luze doa, bigarren zutoin horretan Morcillo helduko da, ematen du baloia irten egin dela, alare adierazi du Marrazainak, baina Bilbao Athletic arriskoa eramaten berriz ere. Oraingo honetan ez zegoen inor, area barruan Morcillo zegoen bigarren zutoinean, bere kontrola ez da ona izan, eta alboko sakea izango da, Salamankaren alde. Azken 10 minutuetan sartu gara Jaun Andreok, momentuz Bilbao Athletic nagusi Lezaman. Geuk eta Angelek eta Galbanek parkatu ez dute elkar ulertu. Beste alboko sake bat Bilbao Athleticen alde, Bibianek dauka baloia ongi egin dio iskin usi hori. Baloia Silleroentzat eta atzetik jokaldia landuz Bilbao Athletic. Areso kiskin egin dio Ulisesi, falta egin dio 15 zenbakiak. Bilbao Athleticek ez dauka inolako presarik. Jaun da jabe izaten ari dira momentuz Etxeberriaren lehoikumeak. Eta baloiaren jabetza eurena da berriz ere. García Alberiz ezkerregalean. Bakek dauka baloia lehen ukituan jokatu nahi zuen Morziorekin, baloia goitik irten da, alaren Morzioren kontrolauna izan da, hor posizio Morziok, Sanzeti, eskerrez pasea Oian Sanzetek, Sotresen aria aurretik, pasa izan da baloi hori, ez da heldu inor, errematera beste aukera bat, alare Athletic erazoan, Darrai, ongi berreskuratu du baloia Bilbao Athleticek, Oian Sanzeten aukera, eskerrez egin du pasea,
ez da aurrelarik egon bertan, eta kontuz orain, Salamanca kontrara zoan datorreta. Galbanek utxorekin jokatu du, ez da emeretxin zenbakia, heldu Sillerok lortu du baloi hori mostea, ezkietak harin jokatu du, hortxe usio aurrelaria kesuka, bere taldekidei irtetzeko esanez, irla bat ematen du aurrelariak partida honetan, bakar-bakarri dago eta García Dalbinzen kontrola ona, morziorekin jokatu du, amaika zenbakia eskerregalean, erdirak eta honek, bake ez da heldu, kornerra izango da, Bilbao Athleticen alde. Oraingo honetan, Morcillo jarriko du baloia jokoan. Ezkerrez, eta hortxe, daukazu ez, zenbateko jendea etorri den gaurkoan Lezamara, partida hau ikustera, baloia, area barrura, utxiok, buruz, Bezerrek buruz ere, Artolaren kontrol saiakera, jokoskanpoko posizioan zegoen aurrelaria, eta baloia Salamankarena izango da. Gortxe dutxue, Sotres, atezaina, protagonista izaten ari da gaurko partidan, geldik eta oso onak egin ditu, eta berari esker partia bat eta utz baino ez doa. Luzi orain, Sotres, Sillero buruz, Euk aurre hartu dio Benzedorri, Ulisesek dauka eskerre galean, barrura ere berriz ere geurentzat, Borja López geurekin, honek atzera bere atezainarekin jokatu du, baloia kapitainak dauka, Serrano zeukan aurrean, ala ere atzera egin mandio baloia Sotresi, Bilbao Athleticek presioa aurtua egin du alare intentsitate basukoa, Sillerok bere burua lurrera bota du, joko arriskutsua adierazi du orain. Epaile jaunak Sillero minartuta zelaierdi horretan hortxe duzue iruditan. Sillero kapitaina, alare ez du arazorik izango jokoan jarraitzeko, eta aldaketa taktikoa egin du Salamankako entrenatzaileak, orain Angel daukagu erditik, eta Galbanek hartu du eskuine gala. Baloia luze, Sillerok, buruz jokatu nahi zuen bakek, jokoskanpoko posizioan zegoen amalau zenbakia, baloia harin jarri du jokoan tirleak, onerekin jokatu du, atzera honek Sotresekin, osongi kukatu Bilbao Athletic, luze jokatuko duela ematen du, ala egin du eskerregalerak, Crespo dago bakarrik, aurre hartu dio Juan Artolak, eta beste falta bat, Bilbao Athleticen alde. Kontrola hortxe duzue, kesu da, Crespo, kontrola egindu, ongi joan zaio Juan Artola presiora, baloia lapurtu egindio, eta falta egindio hiru zenbakiak. Eta hortxe duzue iruditan, partidako lehen txartel horia, Joan Andreok. Lehen txartel horia, Salamankako entrenatzaileak ikusi du Pablo Cortesek. Partida ez da izaten ari oso gogorra, ez da falta gogorrik egon, eta txartel horia orain entrenatzailearen zat. Lau minutu falta zaizkigu atxeden aldira heltzeko, eta baloia berriz ere Salamankaren alde. Partian erritmoa mantxotu eginda azken minutuetan, oso partida bizia izan dugu hasieran, erritmo horrek ezin zuen jarrai, mantxotu eginda eta Bilbao Athletic oso komodo lehen zati honetan. Baloia luze orain, Bibianek aurre hartu dio Usiori, aldaratzea Serrano heldu zaio, Galban eskuine galean, barrurantz egin du hamar zenbakiak, falta egin dio Oian Sanzetek, arriskutsua izan daiteke. Defentsak area barrura doaz, Alex Tirlea baino ez da geratuko defentsa lanetan, Salamankako sei jokalari area hartzean, Alex eta Galban izango da baloia jokoan jarriko duena.
Baloia luze doa, Bibianek hartu du aurre eta kornerra izango da Salamankaren alde. Baloia arriskutsua zen, Daniel Bibian oso seguru egonda buruz hartu du aurre, baloia kornerra bidali du. Galban izango da berriz ere baloia jokoan jarriko duena. Serrano dauka ondoan, hala ere ematen du zuzenean jarriko duela baloi hori. Erremate saiakera Angelek ez da heldu, hala ere aldaratzea Ulisesi helduko zaio. Erdirak eta saiakera Sanzeten urrenkera ez da ona izan. Jaurtik eta egin du Serranok eskuinez. Jokin Ezkietaren atetik oso urruti eta ateko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. Minutu gari pasa izan dira Salamankak jaurtiketa bat egiten zuenetik. Oraingoan Alex Serranok hartu du aldaratze hori, eskuinez egin du saiakera, Jokin Ezkietak defendatzen duen atetik urruti joan da baloi hori. Ezkietak luze jokatuko du. Baloia Bakerentzat, buruz luzatu du baloia Bake, kalare epaiak adierazi du falta egin diola Serranori, kexu da Bake. Alare epaiak ez du dudarik egin. Baloia Salamankaren aldekoa izango da. Serranok onerekin jokatu du, honek eskerregalera Kresporentzat. Baloia luze utzi horren bila Angel eta Bibian nor baino nor. Bikain Bibian buruz. Baloia Ezkietaren eskuetara. Eta baloia etza Bilbao Athleticen aldekoa berriz ere. Barrutik jokatu du Bianek Sanzetekin. Iskin egin nahi izan dio Borja Lopezi, kesu da Oian Sanzet eta beste txartel hori bat ikusi du Salamankak oraingo honetan Borja Lopezek. Hortxe daukazue iruditan Oian Sanzet minartua, izkin egin nahi izan dio Borja Lopezi, honek ez dio pasatzen utzi. Falta oso argia izan da eta epaileak txartel hori ateratzea erabaki du. Hor txiruditan Oian Sanzeti eginiko falta, gogor joan da Borja López. Eta falta argia egin dio baloia luze orain Sotresen eskuetara. Geuk eskuina galera tirlearekin jokatu du. Atzera onerentzat. Azken minutuetan baloiaren jabetza Salamankaren aldekoa izaten ari da. 45 minutu pasa dira dagoeneko lezaman, ematen du luzapena izango dugula, aldaketa bat izan dugu lehen zati honetan. Karpiok berdegunea utzi du, Alex Tirleak hartu du bere tokia eta ematen du minututxo bat gehiago jokatuko dugula. Zelai erdia falta, Salamankak baloia area barruan sartzeko baliatuko du aukera hori. Atxedenaldia bertan da dagoeneko. Eskerrez Serranok baloia loratu egin du, honek buruz nahi zuen, Bakek baloia urrundu egin du. Geuri heldu zaio aldaratzea, Ulisesek berriz ere eskerrez luze. Angelek nahi zuen buruz aldaratzea onerentzat, aurre hartu dio Oian Sanzetek. Ez dago gehiagorako denborarik Jaun Andreok, lehen zatia bukatu eginda. Gogoratu Bilbao Athletic aurretik dela markagailoan, Juan Artolaren gola. Atxedenaldira goaz Jaun Andreok.
Atxeden alditik bueltan gara dagoeneko jaun andreok, jokalariak momentuz ez daude berdegunean, aulkian egon direnak beroketa lanak egiten, eta momentuz jaun da jabe izaten ari da Bilbao Athletic gaurkoan. Juan Artolak egin du bat eta utxekoa, baina Sotres atezaiaren gatik izango ez balitz, gol gehiago ikus genitzakeen Lezaman gaurkoan. Pablo Cortesek txartel horia ikusi egin du Salamankako entrenatzaileak, partia ez da gogorra izaten ari, baina bera gogaitua izan da bere taldeak erakutsi duen irudia zela eta intentsitate ugari falta izan zaie Salamankako jokalariei, eta hortxe irudietan daukagu Aleman Perez, epaia Las Palmasekoa, jokalariak itxaroten ari da, Salamankako jokalari pare bat hortxe, eta hortxe ditugu zurigorriak berdegunera ateratzen. Oso lehen zati lehiatua egin dute Bilbao Athleticeko jokalariek, nagusi izan dira, jokoaren ekimena erabatekoa izan da Bilbao Athleticen aldekoa, eta gol gehiago egitea baino ez zaie falta izan Joseba Etxeberriaren mutilei. Bat eta utxeko markagailua ona da, alare laburra suertatu daiteke jokaldia islatu batean Salamanka gola egin dezake, eta Bilbao Athleticek gogotsu irten beharko du berriz ere bigarren zati honetan. Ematen du ez daukagula aldaketarik Bilbao Athletici dagokionez, Salamankak aldaketa bat egingo du orain, 18 zenbakiarekin Angelek berdegunea utzi du, Hugo Díaz irtengo da Lezamako berdegunera. Ematen du Galbanek hartuko duela orain eskuine gala, eta Hugo Díaz barrutik jokatuko duela. Gogoratu, Salamankak lehen zatian aldaketa bat egin duela, jaun andreok, eskuine galeko jokalaria Karpiok berdeguna utzi du, Alex Tirlea irten da, eta sistemare aldatu egin du Pablo Cortesek. Gogoratu, egingo ditugu 11-akoak, atean Sotres, lauko lerroan Crespo, One, Borja López eta Alex Tirlea, euskarrilanetan Geu eta Serrano, eskerregalean Ulises, eskuinegalean Galban, eta aurrelari lanetan Hugo Díaz eta Usio. Bilbao Athleticek ez du aldaketarik egin, ezkietatean García Albeni, Sillero, Bibian eta Areso, euskarrilanetan Bencedor, barrutik Sanzet eta Zarraga, eskuinegalean Artola, eskerregalean Morsio eta aurrelari lanetan Bake. Baloia dagoeneko Oian Sanzetek dauka area ertzean, atzera jokatu du Bencedorrekin, eskerregalean García Albinzek dauka baloia erdirak, eta García Albinzek ukabile zurrundu egin du Sotresek, aldaratzea Aresori heldu salio, barrura jokatu du Zarragarekin, balutik Artola golegirentzat zijoan baloi hori, Crespok ukitu egin du eta gutxigatik ez da heldu Juan Artola golegilea. Sotresek dauka baloia, Geurekin jokatu du altzera berriz ere Sotresek, luze eskuina galera, baloia buruz Morziok, Sanzetek hartu du aldaratze hori, Morziorekin jokatu du berriz ere, aurrean dauka Alex Tirlea, izkin egin nahi dio, ea erdirak eta lortzen duen Morziok, erdiratu egin du Bakesi Joan errematera, aldaratzera Zarraga, eta epaileak ez du penaltirik ikusi bertan, Zarraga kexu da, hortxe dugu kexuka epaiarekin izketan, baina epaiak oso argi izan du ez zegoela penaltiri jokaldi horretan. Hortxe duzue iruditan errepikapena, baloia aldaratzea Zarragarentza zijoan, eskuak erabili ditu Ulisesek, penaltia pitatu zezakeen zeinez, epaiak erabaki du penaltirik ez zegoela, jokoak darrai. Eskerregalean Ulises eta Areso, nor baino nor, Artolaren laguntza dauka
Aresok izkin egin dio Ulisesek, Sillerore laguntza zeukan, kontuz orain utxio, alare marrazainak banderatxoa gora eraman du, jokoskanpoko posizioa adierazi dio utxi hori, bakar bakarriz dihoan, 19 zenbakia. Sillerok luze jokatu du, Galbanek Bularrez jaitsi du baloia, atzera jokatu du Borja Lopezekin, honek atzerago Sotresekin, Sanzet presioan barrutik jokatu du Serranorekin, orain atzerago kokatua dago Bilbao Athletic, Galbanek atzera baloia Borja Lopezentzat, ematen du Salamankak baloia betza nahi duela bigarren zati honetan, lehen zatian oso baloi gutxi izan dute Pablo Cortesen gizonek, jokaren ekimena erabatekoa izan da Bilbao Athleticen aldekoa, baloia luziora Sotresek, Galbanek buruz luzatu nahi zuen, aldaratzea Benzedorri heldu zaio, eskerrez Benzedorrek ez du baloia ongi jo, arare Zarragak lortu baloiari jeitzea, ongi Daniel Bibian, baloia luziora Morzioren zat, Morzio eta Tirlea nor baino nor, Morzio bizkorrago izan da, marrazainaren banderatxoa gora, eskerre galeko jokalaria jokoskanpoko posizioan zegoen, Bibianen pasea bikaina izan da barrutik, alare jokoskanpoko posizioan zegoen, eta baloia Salamankaren aldekoa izango da. Hortxe daukazue, Sotres atezaina luze jokatu du batzen bakiak, García Albizek aurre hartu dio Galbani, buruz jetxi du baloi hori bakek Sanzet, atzera jokatu Zarragarekin, honek Benzedorrekin jokatu du. Benzedorrek eskieta aurkitu duatzean, eskuinan doka Sillero, eskuinarago Areso, baloia luze eskieta, ez dut orain erkal urertu Krespok eta honek kolpea ikaragarria izan da, oso oso gora hortxe lurrean daukagu Krespo, kolpea oso oso gogorra izan da jaun andreok, eta hortxe iruditan genuen Lezamara etorri den jendetza, hortxe zelako golpe hartu duten honek eta Krespok, oso gogorra izan da, ezkerregaleko jokalariak atzera zijoan, aurre zijoan hone, eta Bularrez gogor jodu bere taldekidea, Bilbao Athleticek kiroltasun osoz pasadio baloia orain Salamankari, eta baloia betza Sotresena da. 5 minutu pasadira bigarren zati honetan, markagailuan mugimendurik ez, bat eta huts ari gara oraindik ere, Areso Ulisekin lanean, ateko sakia izango da Bilbao Athleticen alde. Hortxe daukagu Lezamara etorri den jendea, sarrera bikaina gaurkoan, giroa ere oso atsegina, berdeguneak itxura paregabea, partida polita gaurkoan, eta jendeak erantzun bikaina izan du. Baloia luze ezkietak, ongi orain honek Bularrez, gutxok eskuine galera zabaldu dio baloia Galbani, baloia aurrera Zarragari heldu zaio aldaratzea, Sanzet eta Borja López nor baino nor, Sanzetek hartu dio aurre, eta alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. García Dalbenzek jarriko du baloia jokoa, nortxe duzu iruditan 19 zenbakia, Sanzetekin jokatu du aurre hartu dio Serranok, kontraso saiakera Salamankak, eskuine galean utxio aurretik dauzka Ulises eta Hugo Díaz hartu berria, pasea ez da ora izan, ongi orain Areso defentsa lanetan Juan Artolarekin jokatu du, aurran doka Krespo, Areso, honek ez du arazori nahi, baloia kanpora, baloia betza berriz ere Bilbao Athleticen alde. Hortxe dakagu 18 zenbakia, Jesus Areso lan bikaina egiten ari da eskuine galeko jokalaria, aurrera jokatu du Bakerekin, aurre hartu nahi zion honek, eskuine galean dago Baker, erdirak eta 14 zenbakiak, atezaina ez da heldu, eskerre galean Morzio area barruan, jaurtik eta Morziok, Tirlearen eskuinonkan jodu
Baloi horrek kornerra izango da Bilbao Athleticen alde. Hortxe duzue Unai Vencedor kornera ateratzeko bidean. Aurretik Bakeren erdiraketa ona izan da, ez da jokalaririk heldu. Gerora Morcillok jaurtik eta ona egin du, eta orain beste txartel hori bat, oraingoan Serran hori euskarriari bilgain egin dio iskin Unai Vencedorrek. Serrano berandu iritsi da, eta falta hau oso oso arriskutsua izan daiteke jaun andreok. Hortxe duzu iruditan errepikapena, bikain egin dio iskin Unai Vencedorrek Serran hori, epaiak ez du dudarik egin, txartel horia erakutsi dio euskarriari, eta falta orain aria ertzean Bilbao Athleticen alde. Unai Vencedorrek jarriko du baloia jokoan, esian bi jokalari, aria barruan beste bost, aldaratzearen zain Zarraga, ea zer egiten duen Vencedorrek. Erdirak eta ona izan da, utxiok buruz, kornerrera. Baloia ongi loratu du Unai Vencedorrek, buruz arriskua urrundu du utxo aurrelariak, eta beste korner bat izango da Bilbao Athleticen alde. Unai Vencedorrek jarriko du baloia jokoan berriz ere. Bilbao Athleticeko beste bost jokalari aria barruan aldaratzen zain Morcillo eta Zarraga. Baloia lehen zutoinera, Bibian erremate zaiakeran, Uxio baloia urrundu egindu. Alboko zakea izango da Bilbao Athleticen alde. Eta Jesus Areso inolako presarik gabe alboko zake hori ateratzea. 10 minutu igaro dira dagoeneko lezaman, Bilbao Athleticek bat, Salamanca kutx. Bake honek du aurrean, erdirak eta saiakera amalo zemakea, baloia mantxo-mantxo sotresen eskuetara. Ea, altezainak zer egitea erabakitzen duen, ematen du luze jokatuko duela, ez du batzean jokatu nahi Kortesen taldeak, baloia utxoren bila, zilerok aurre hartu dio utxori, baloia Ulisesen zat, atzera Jeu. Kapitainak iskin egin dio Zarragari, baloia orain ona Hugo Díaz entzat, kontrola luze joan zaio, ala ere marrazainak banderatxoa altxatu egin du. Jokoskanpoko posizioan zegoen Hugo Díaz, baloia oso arriskutsua zen, kontrola ez da ona izan, ala ere jokoskanpoko posizioan zegoen Hugo Díaz irten berria. Hortxe iruditan dokagu Jokin Ezkieta, bere taldekideak bildu egin ditu, guztiak zelai erdilantzko bidean doaz, Ezkietak luze jokatuko du eskerregalera, Bakeren bila, honek buruz luzatu egin du, Tirlea eta Morcillo nor baino nor leian, baloia mantxo heldu zaio sotresi, eta bigarren zati honetan, erritmoa motelagoa izaten ari da Jon Andreok. Athletic markagailuan aurretik da, ez dauka inolako presarik, Salamanca momentuz ez du arriskurik egiten, eta ongi ari dira gaurkoan Joseba Etxeberriaren mutilak. Lehen aipatu dugu Salamanca taldea erabat berregituratu egin duela aurten, 15 fitxaketa egin dituzte, eta 13 jokalarik utxi dute taldea. Epaiak oraingoetan ez du faltarik ikusi, marrazainak adierazi dio falta izan bazegoela, eta Aleman Perezek kasu egin dio bere marrazainari, eskuine galean izan da falta hori. Serrano jarriko du baloia jokoan, arriskutsua izan daiteke, Salamanca jokoan ez da heltzen ari, eta geldikako jokaldiak baliatu beharko dituzte
gola egin nahi badute. Jokalari ugari area barruan, Bilbao Athleticeko jokalari guztiak defentsa lanetan. Serrano lehen zutoinera atera du baloi hori, ezkietaren geldik eta bikaina izan da Jon Andreok. Borja Lopezi heldu zaio aldaratzea, jokoskanpoko posizioan zegoen, baina aukera garbia izan da 57. minutuan. Alex Serranok atera du falta hori lehen zutoinera, errematea egitea lortu du Salamankako jokalari batek, ezkietaren erantzuna ona izan da, baloia urrundu egin du, aldaratzea Borja Lopezi heldu zaio, baina jokoskanpoko posizioan zegoen alare, lo hartu dute Bilbao Athleticeko jokalariek Jaun Andreok. Orain kontrariasoan irten dira zurigorriak eskerretik. Morcillo erdiraketa egin du Bularrez. Cornerra bidali du baloia. Honek. Morcillo jarriko du baloia irokoan orain eskerretik. Erdiraketa 11 zenbakiak luze doa. Artolaren errematea eta gola Jaun Andreok. Juan Artolaren bigarrena arratzalde honetan, geldikako jokaldi batean, Morcillok luze jarri du korner horri bigarren zutoinean, eta Juan Artolak eskuin oinaz gola lortu du Jaun Andreok. Bilbao Athleticek 2, Salamankak huts, Salamankak aukera argia izan du duela minutu gutxi, Bilbao Athleticek orain bigarren lortu du, eta hortxe iruditan duzue Artolaren gola. Crespok zeukan abantaia guztia jokaldi horretan, lo hartu du Juan Artolak, aurre hartu dio, eta eskuinoinaz oso era zailean gola egitea lortu du Bilbao Athleticeko 22 zenbakiak. Bigarren zatiko 10. minutuan gara Jaun Andreok. Bilbao Athleticek gola lortu du Juan Artolaren bigarrena. Bilbao Athleticek 2, Salamankak huts. Bake eta hone. Nor baino nor, aurre hartu dio zentralak, Bibianeko orain huts egin du. Aldaratzea huts hori helduko zitzaion, are Sillerok aurre hartu dio. Baloia urrundu egin du kapitainak. Eta orain epaiak ez du faltarik ikusi, baloia etzak Bilbao Athleticen aldeko izango da, García Albenizek iskin egin izan dio. Galbani ezin izan du bera gain ditu, baloia Salamankaren aldekoa izango da. Geu zelai erdian, Zarragak hartu dio aurre, Brisere lanean Bilbao Athleticeko jokalaria defentsalaretan Bakek aurrean itzi dio baloia Zarragari, Sanzetek Benzedorrentzat, eskerregalean Morcillo baloia berarentzat doa, Borja López dauka aurrean eskerrean zeukan García Alberiz erdirak eta Bakeren txat, Buruz Bake kartolaren txat, eta ez da heldu 22 zenbakia. Aukera argia izan da Jaun Andreok, oso jokaldi ona egin dute oraingoan Etxeberriaren jokalariek, Morcioren erdirak eta bikaina, Buruz Bakek, Artola ez da heldu, orain Artolaren erdirak eta Bakeren erremate saiakera, baloia luze orain Salamankako atzelariek, aldaratzea García de Albenizentzat, ezkerrean dauka Morcillo. Serrano hori iskin egin nahi izan dio Morcillok, lortu egin du, barrutik dauka Sanzet, oso luzetik Morcillo, eta baloia oso gutxigatik gora Jaun Andreok. Oso urrunetik, aulkia dauden tokitik, ezkerrez aurreratua ikusi du sotrez atezaina, ez du birritan pentsatu, jaurtik eta egin du, eta oso gutxigatik Salamankaren atetik gora joan da. Oso oso gutxi batik iskin egin dio Serran hori zelaierdian, sotrez aurreratua ikusi du, eta langa gainetik joan da baloi hori oso oso gutxi batik. Sillerok orain aurre hartu dio usi hori, kontuz orain aukera arriskutsua izan bai daiteke, bikain orain Daniel Bibian, ez da penaltirik egon hor, epaiak ez du ezer adierazi, oso ongi kokatua zegoen Daniel Bibian, arriskua urrundu egin du gasteiztarrak, jokaldia oso oso arriskutsua izan zitekeen, baina oso adi Bilbao Athleticeko zentrala. Motel egonda utxo
oso azkar Daniel Bibian. Eta orain honetan eskuaz jo du baloia Crespo eta falta arriskutsua izan daiteke Bilbao Athleticen eskuinegal horretan. Hortxe iruditan daukazue Morcillo duela minutu gutxi jaurtik eta oso arriskutsua egin du eskerregaleko jokalariak, berak jarriko du geldikako baloi hau jokoan. Galban baino ez dago zelai erdian, Salamakako gainontzeko jokalariak defentsa lanetan, ea zelako baloia jartzen duen Morcillo, baloia oso loratua zijoan, ez da Daniel Bibian heldu baloi horretara, jeu kornerera bidali du, eta beste arrisku jokaldi bat zurigorrien alde. Hortxe geneukan Oian Sanzet partida bikaina egiten ari da Naparra, eta kornerra ezker aldetik orain, Morcillo jarriko du jokoan, baloia lehen zutoinera, Bibian ez da heldu errematera, Bakek egin du oso oso behartua zegoen hamalau zenbakia, Sotresek defendatzen duen atetik urruti baloi hori, ateko sakea Salamankaren alde. Hor txirudietan daukazue Sotres atezaina, estualtzean jokatu nahi, luze jokatuko du Salamankako atezainak, berriz ere utzi horren bila, Bibianek, Sigerok eta utxiok lehia oso gogorra izaten ari dira. Morcillo orain ezkerregalean aria barruan sartu da maika zenbakia, erdiraketaren zain, Artola eta Bake, Zarragaren aldaratzean jaurtik eta ez da ona izan Bake zijoan bertara, Sotresek hartu du baloi hori, luze jokatu dorain, ongi García Dalberizek buruz, Ulisek buruz berriz ere, García Dalberizek berreskuratu egindu baloia, kontrola luzegia, Serranoren oinetara, Tirleak barruanzko joera hartu du, Serranorekin jokatu du, honek atzera geurekin, eta baloia betza, Salamakaren aldekoa izango da. Hortxe Serrano, orain Borja Lopezekin jokatu du, luze Galban entzat, oso ongi García Dalberiz oso adi, alboko sakean, atzera Galbanek, Borja Lopezekin jokatu du, honek arriskuak hartuz geu bilatu du, Serrano berriz ere baloiarekin, partearen kontrola hartu nahi du Salamakako hamalau zenbakiak, baloia luze orain Hugo Díaz entzat ez da helduko Galban, helduko da eskuina galroretan, aurretik dauka García Dalbeniz, ea izkin egiten dion, erdirak eta saiakera, eta kornerra Salamankaren alde. Kornerra Galbanek bera jarriko du jokoan, Ulisesekin jokatu du laburrean, baloia atzera Tirlearen zat, honek bai erdirak eta luze egia, arriskurik gabe ezkietaren eskuetara eta kontrara zua Bilbao Athletic oso arriskutsua izan daiteke, Morcillo eta Artola doaz bi eta baten kontrakoan, pasea Morcillo luzegia, Artolak ezkerrez eta Sotresek berriz ere jaun andreok. Beste geldiketa bat egin du Salamankako atezainak, aukera oso oso argia izan da, korner jaurtik eta batetik Bilbao Athletic kontrara zua garbi bat lortu du, Morcilloren pasea pixka luzea izan da, Artolaren bila honek eskerrez baloia loratu nahi izan du, Sotresen bularrean jo du baloi horrek, eta atezainak hiru eta batekoa ekidin du. Serranok berreskuratu baloia, geurekin jokatu du, luze Tirleak utxoren bila buruz jokatu du Hugo Díaz entzat, Bilbao Athleticeko jokalariak bikain defentsala, eskuine galera jokatu du Serranorekin, Morcillo dauka aurrean, Galbanekin jokatu du berriz ere Serrano, eta orain bai, oraingoan bai, epaiak argi ikusi du, falta egin dio Unai Vencedorrek, eta beste falta arriskutsu bat izan daiteke. Aurreko jokaldian posizio horretatik Tirleak egin du erdirak eta ezkietaren eskuetara heldu da mantxo-mantxo, oso harrein atera du kontrasoa jokin ezkietak, bi baten kontra zeuden Morcillo eta Artola, Tirleo zeukaten aurrean, eta kontuz orain oso aukera argia izan du
Salamankak errematea lortu du Salamankak, baina baloi hori langa gainetik joan da, ateko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. Hortxe duzue Jokin Ezkieta, beste aukera bat Geldikako jokaldian Salamankak, baloia luze Jokin Ezkietak, baloia orain buruz jokatu nahi zuen, bakek falta adierazi du epaile jaunak, baina Geldikako jokaldietan arriskua sortzen ari da Salamanka. Beste erremate bat, eta Jokin Ezkieta haserre bere taldekideekin. Jeukatzera jokatu du Borja Lopezekin. Berresere Jeu kapitainak oraingoan luze eskuine galera Galbanentzat, aurrean doka García de Albeniz. Ea zer egiten duen Galbanek, erdirak eta honek luze doa Hugo Díaz. Kontrola area barruan erdirak eta Jokin Ezkieta oso seguru atezaina. Kontrola soan orain Bilbao Athletic, Unai Vencedorrek Sanzetekin jokatu, tikitaka bizian biak ala biak ezkerrean dago Morcillo, berari heldu zaio baloia, atzera jokatu du García de Albeizekin, usi hori iskin egina izan dio, baloia errekuperatu du Salamankak, beste falta bat, faltak pilatzen ari da Bilbao Athletic, guztiak zonalde horretan izaten ari dira, eta hor txirutetan berriz ere, Lezamara gerturatu den jendea ikusten duzu jaun andreok. Orain honetan Hugo Díaz izango da falta aterako duena. Arriskua sortzen ari da Salamanka horrelako jokaldietan. Ezkerrez Hugo Díazek baloia loratu du. Zarragari aurre hartu dio Jeuk. Errematea kanpora. 20 minutu falta dira. 80. Minutura heltzeko Bilbao Athletic 2, Salamankak huts. Eta aldaketa izango dugu orain jaun andreok. Luengo irtengo da berdegunera. Eta Jesus Areso utziko du tokia. Sillero hartuko du eskuinegala oraingoan eta Luengok hartuko du zentral postua. Hortxe duzue 15 zenbakiarekin Luengo. Eta Jokin Ezkietak luze jokatuko du. Athleticek ez dauka inolako presarik, hortxe duzue iruditan Luengo zelaiatu berria, baloia luze Morcillorentzat, tirlea dauka aurrean, honek ez du arazori nahi, baloia Lezamako instalazioetatik kanpora bidali du, eta alboko sakea berriz ere Bilbao Athleticen alde. Partidak erritmoa galdu du bigarren zatian. Aukera argia izan dute Salamankako jokalariek berdinketa lortzeko. Minutu gutxiren buruan Athleticek bi eta hutsekoa egin du. Jaun da jabe izaten ari dira Joseba Etxeberriaren jokalariak gaurkoan. Eta markagailuak hala dio. Golegia birritan Juan Artola. Bakek baloia berreskuratu du zelai ordi horretan, falta eskatzen zuen 14 zenbakiak, epaiak ez du ala adierazi, baloiak jokoan darrai. Honek baloia eskuinera, Borja Lopezek luze, Usio eta Bibian borrokan, falta adierazi diote Usiori, Bibian lurrean daukagu kexuka. Parkamena eskatzen dio Usio aurrelariak. Kiroltasun osoa partida guztian zehar. Falta Bilbao Athleticen alde, Jokin Ezkieta luze jokatuko du, ezkerre galera jokatuko du
Bake baloiaren bila Morfi hori helduko saio Tirleak aurre hartuko dio baloia urrundu egin du 20 zenbakia García Albinzek buruz aldaratzea Serran hori Zelaierdian oso ongi Bilbao Athletic benzedorrek berreskuratu du baloia alare Geuren aurrean baloia galdu du Zarragak Sanzetekin jokatu baloia barrutik Morfiren txat eskerregalean aria barruan jokalari bi ea zer egitea lortzen duen Morfiok iskin egina izan dio Tirleari bikain Tirlea defentsa lanetan eta Galbanek baloi hori galdu egin du bere areatik oso oso gertu. Alboko saia izango da berriz ere ezkarre galorretan. Bilbao Athleticen alde García Albinzek Sanzetekin jokatu du Geu kendu dio baloia Naparrari atzera jokatu du Serranok. One, bere area barruan luze eskerre galera. Ulises eta Sillero nor baino nor, Sillero kapitainak hartu dio aurre, baloia jaitzi egin du bikain. Artolak, atzera jokatu du kapitainarekin. Barruan zegoen benzedor atzera jokatzea erabaki du. Luengok bibian entzat, eta jokaldi atzetik landuko dute Zurigorriek. Artola golegia eskuina galorretan. Sillerok berriz ere Artolaren zat, dongi orain defentsalanetan Crespo, baloia luze. Bibianek dauka abantaia guztia. Ea zer egiten duen Bibianek atzera jokatu du Jokin Ezkietarekin. Luze orain Ezkietak baloia kanpora. Eta alboko sakea izango da. Salamankaren alde. Hirugarren eta azken aldaketa egingo du. Pablo Cortesek. Iruditan duzuen Crespok zelaia utziko du. Eta ea nor hartuko duen bere tokia Rafa Meia dela uste dut ala da Rafa Meia taldea berregituratu egingo du Cortesek Ulisesek ardituko da defentsan eskerre galean Galban aurrea seago eta eskuine galean sartuko da Rafa Meia. Luze orain eskuine galorretan Silloren txat, barrutik dago Artola baloia beraren txat zijoan, alare bikain Ulises defentsalanetan orain. Galbanekin jokatu nahi zuen Artolak baloia kanpora bidali du, alboko sakea izango da Salamankaren alde. Oso ongi orain Bibian, falta adierazi diote zentralari. 15 minutu, 80 minutura heltzeko. Bilbao Athleticek bi, Salamankak huts. Bibianek buruz, Hugo Díaz eta Bibian nor baino nor borrokan, ez dago faltarik bertan. Ea epaiak zer adierazten duen, eta txartel horia atera dio Hugo Díaz jokalariari. Eta orain Jaun Andreok aldaketa egingo du. Bilbao Athleticek Salado irtengo da berdegunera. Morcillo izango da berdegunetik kanpora doana. Hortxe iruditan daukazue Salado kalitate handiko jokalaria eta Maika zenbakiarekin berdegunetik kanpora doa. Morcillo partida ona egin du eskerregaleko jokalariak, aukera argia izan du urrutitik. Eta gaurkoan 76 minutu jokatuko ditu Morcillok. Bere postuan Salado sartuko da. Luze jokatuko du Daniel Bibianek esker egalera. Bakek buruz luzatu egin du, ez zaio baloi hori Saladori iritsi. Sotresek baloia urrundu egin du Godeazek buruz, baloia luzatu ongi orain Luengo. Bikain giratu egin da orain orian zate Zarragarekin jokatu du eskuine galean jokatu du Artolarekin. Aurrean dauka Ulises, ezin izan dio iskin egin. Beste alboko sake bat izango da Bilbao Athleticen alde. Inolako presa gabe Sillero kapitaina. Partida kontrolpean daukate Joseba Etxeberriaren
gizonek. Geuk baloia berreskuratu du, Galbanekin jokatu du orain, baloia galdu egin du Galbanek areatik oso gertu, Artolaren erdirak eta Saladorentzat. Bigarren zutoian oso luze ez joan, baloia alare Saladok, ez du utzi baloiari irteten, atzera jokatu du Garzia da Albenizekin. Aurrean dauka Rafa Meia irten berria iskin egin dio. Amazazpi zenbakiari atzera jokatu du Daniel Bibianekin, eskuinan dauka Sillero, honek aurrera jokatu du Artolarekin. Aurre hartu dio Ulisesek, berate zainerekin jokatu nahi zuen arrisku hartuz. Bake presioan zijoan, bizkorrago egonda Sotres. Baloia ala ere, Bilbao Athleticen aldekoa izango da berriz ere. Ezkieta gluze jokatu du. Honek buruz, jokoz kanpoko positiotik zetorren usio. Luengok baloia bikain jaitsi du, Sillerorekin jokatu du eta honek berriz ere bere atezainarekin. Luze berriz ere Jokin Ezkietak, bakek buruz bikain. Jokoz kanpokoa adierazi dio epaile jaunak bakedi. Eta luze jokatu du Salamankak. Alboko sakea izango da Pablo Cortesen taldearentzat. Tirlea jarriko du jokoan baloi hori. Aztera jokatu du Bibianekin ezkerrean Benzedor, bakerekin jokatu nahi zuen aurre hartu dio Pablo. Zentralak Borja Lopezek parkatu eta beste alboko sake bat izango da Salamankaren alde. Azken 11 minutuetan sartuak gara. Bilbao Athletic bi eta utz ari da irabazten Lezaman. Sillerok baloia kornerrera bidali du. Arrisku jokaldia izan daiteke honako hau Salamankaren alde. Bilbao Athleticeko jokalari guztiak hartola izan ezik area barruan sartun da. Ea orain, nola moldatzen diren Etxeberriaren jokalariak baloia bigarren zutoinera. Utsio ez da heldu errematera. Oso arriskutsua zen Galbanek jarri duen baloi hori bigarren zutoinera. Luengo eta Utsio, nor baino nor. Leian, ez da ongi heldu aurrelaria, ateko sakea Bilbao Athleticen alde. Hortxe duzue errepikapena, ez da ongi heldu Utxo. Eta ateko sakea izan da Bilbao Athleticen alde. Orain honetan, Utxo bera jokoz kanpoko posizioan zegoen. Unai Benzedorre jarri du baloia jokoan bizkor. Bibianekin jokatu du eskuinean Sillero. Barruti jokatu Benzedorrekin, baloia loratu egin du Zarra garentzat. Bikain kontrola Amasei zenbakiak. Izkire egin dio Serrano eskuina galendoka Artola, baloia bikain bakerentzat. Eta Sotres berriz ere jaun Andreo. Galare aldaratzea Oian Sanzeti heldu zaio. Bere jaurtik eta Oneren gorputzean jodu birritan. Zer nolako aukerak izan dituen Bilbao Athleticek jaun Andreok. Sotresek berriz ere bere taldea salbatu egin du. Hiru eta utzekoa bertan zegoen, bake aurrean atezaina baino ez zeukan, ezin izan du atezaina gainditu. Aldaratzea Sanzeti heldu zaio, birritan jaurti egin du Oian Sanzetek, birritan jo du Oneren gorputzean. Sanzet baloiarekin atzera jokatu du Bibianekin. Honek arrisku hartu du Hugo Diazen aurrean. Ezkietarekin jokatu du. Honek Benzedorrekin eta bakar-bakarri dago Daniel Bibian. Atzetik irten laian Daniel Bibian. Hortxe epaiak falta adierazi dio Serran hori. Baloia Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Partida moteldu eginda. Baina oraindik ere baloia eta erabatekoa Bilbao Athleticen alde. Artola eta honen hor, baino hor leian. Honek aurre hartu dio Juan Artola golegileari. Falta adierazi diote orain Sillero kapitainari. Zela erdian Galbanek jarri du jokoan baloia azkar. Galbanek Hugo Diazentzat. Marrazainaren banderatxoa gora.
jokoskanpoko posizioan zegoen zazpi zenbakia, baloia berriz ere Bilbaoetik entzat, eta Joseba Etxeberriaren jokalariek ez daukate inolako presarik. Gaurko honetan, nagusi izan dira momentura arte behintzat lehoikumeak, Salamankak ez du bere partidarik onena egin, eta Bilbao Athletic nagusi da bi eta utz. Nagusi markagailuan 8 minutu 90. Minutura heltzeko bi eta utz Lezaman. Luengo baloiarekin atzera jokatu du Ezkieta atezainarekin. Honek luze Bakeren bila, Bake eta bosen bakia nor baino nor. Aldaratzea Saladorentzat, hone baino bizkorrago da Salado, eskuinan doka Artola, berarentzat heldu da baloia, atzera entzitu dio Saladori eskerrez jaurtik eta Ulisesen oinean jodu baloi horrek, kornera izango da Bilbao Athleticen alde. Beste jokaldi arriskutsu bat, hortxe duzu irudietan, Artola katzean utzi dio baloia Saladori, amar zenbakiak gogor jaurti du eskerrez, Ulisesen oinean jodu baloi horrek, kornerra izango da Bilbao Athleticen alde, eta hortxe duzue Unai Vencedor kornerra ateratzeko bidean. Ea, zelako baloia jartzen duen Unai Vencedorrek, baloia lehen zutoinera doa, Daniel Bibianen errematea, eta gola Jaun Andreok, hiru eta utxekoa, 83. Minutuan, Daniel Bibianek egin du buruz, Unai Vencedorrek jarri du baloia, bakar-bakarrik zegoen. Daniel Bibian bakarrik egin du errematea, bosen bakiak, bere buruka da, ezinezko baitzan da, sotrezentzat, hortxe duzue errepikapena, bakar-bakarrik Daniel Bibian, Borja Lopezek lo hartu du, aurre hartu dio Daniel Bibianek, eta hiru eta utxekoa egin du Jaun Andreok. Bilbao Athleticek aldaketa egiteko aprobetxatuko du gol hau. Juan Artolak utxiko du berdegunea. Golegia Juan Artola bi gol egin ditu gaurkoan. Taskon sartuko da berdegunera. Hortxe duzue irudietan. Taskon. Partida bikaina egin du gaurkoan Juan Artolak, bigo lortu ditu eskuinagaleko jokalariak, eta bere postua Taskoni utzi dio 5:90 minutura heltzeko, Bilbao Athleticek 3, Salamankak huts, baloia berriz ere Bilbao Athleticen alde, Salamankak besoak jeitsi ditu, dagoeneko Taskon erain eskuine galorretan barrutik jokatu nahi zuen Sillerorekin, baloia geuk berreskuratu du Ulises dauka orain eskerregalean, iskin egin dio Vencedorria lare Taskon sartu berriak, baloia berreskuratu du eskuine galean, Sillero aurrean dauka Bake, geriltu eginda Taskonekin jokatu du berriz ere Sillero kapitaina baloiarekin, bakarri dago Vencedorrekin jokatu du. Izkin egin dio Hugo Diazi, atzera jokatu du Bibianekin, atzera jokatu du Ezkietarekin, berrez ere Daniel Bibian golegia, bigarren gola dau ligan Daniel Bibianek, arori ere egin zion bat, bikain orain Oian Sanzet barrutik jokatu du Taskonekin, bat bikoa Taskonek baloia galdu du, Salamankak besoak jeitsi egin ditu, eta Bilbao Athletic jaun da jabe Jaun Andreok. Falta orain Joseba Etxeberria dagoen posiziotik oso gertu, Rafa Meiari egin diote falta eskuinegal horretan. Jokoan jarri du dagoeneko baloia Salamankak, atzera jokatu du Sotresekin. Aurrera jokatuko du Sotresek, Utxio eta Bibian nor baino nor. Bikain Daniel Bibian, baloia jeitxe egin du Taskonek, Utxiok berak falta egin dio zelai erdian. Sillero jarri du baloia jokoan oso azkar, Bibianek atzera Ezkietarentzat, hortxe duzue
Usiok eginiko falta. Zarraga baloiarekin, ezkerrean Salado, alboan dauka García de Albeniz, Zarraga zelai erdian. Barrura jokatu du Saladorekin. Barrutik Sanzet. Zirlea. Barrutik jokatu du Borja Lopezekin. Sanzet aria barruan. Erdirak eta ezkerrez. Zirlaren gorputzean jodu baloi horrek. Ea zer egiten duen oian Sanzetek. Ez dago faltarik. Kontrara zuan. Salamanka ongi hartu dio aurre. Luengok epaiak falta dirazi du. Usi hori. Eginiko falta oso partida borrokatua izaten ari da Usioren eta zentralen artean. Bi minutu baino ez dira geratzen 90. minutura heltzeko. Bilbao Athletic 3 Salamanka huts. Ezkerre galetik. Baloia alboko sakean Galbanei jarri du jokoan, Geurekin jokatu du. Borja Lopezekin jokatu du, baloia luz orain ezkerre galera, Galbanentzat zeiero dauka. Aurrean, orain, iskin egin dio zeierori bikain. Are hartzean Galban, epaiak adierazi du, ez zegoela bertan faltarik. Baloia berriz ere Bilbao Athletic alde hor, bertan ere ez zegoen faltarik. Jaurtik eta Hugo Diazek Zarragaren gorputzean jodu, kornerra. Salamankaren alde. Hortxe duzu iruditan, ez zegoen faltarik, epaiak ez du ezer adierazi. Serrano jarriko du baloia jokoan. Baloia jokin ezkietaren zat. Eta inolako presa gabe Bilbao Athleticeko atezaina. Ezkerrera jokatu du Saladoren zat. Tirleari izkin egina izan dio. Hogei zenbake baloia berreskuratu du. Rafa Meiak eskuinan dauka Tirlea bera. Erdirak eta eskuinagaleko jokalariak. García Dalbinzen gorputzea ino du. Saladok berreskuratu du baloi hori. Falta orain Bilbao Athleticen alde. Hogei segundu baino ez dira geratzen. 80. Garren minutura heltzeko. Bilbao Athleticek huts. Salamankak, epa, Bilbao Athleticek 3, Salamankak huts. Jokin Ezkietak baloia luze, bakeren bila. Borja Lopezek hartu dio aurre, baloia jeitxe egin du Rafa Meiak, falta adierazi du orain epaile jaunak. Geuk baloia arin jokatu du Borja Lopezekin, baloia luze, orain Hugo Diazen bila. Ez da helduko saspizten bakia, Jokin Ezkietari heldu saio mantso, baloi hori, eta atezainak luze jokatuko du. Jokin Ezkietak baloia luze, bakerekin jokatu nahi du, buruz bake eta askonekin jokatu du altzera honek, Sanzetekin, ezkerregalean Salado, aurrean dauka Tirlea, keinu egin du Tirlearen aurrean atzera jokatu du García Albinzekin, Zarragaren pasea orain. Ez da hona izan, ongi orain Daniel Bibian defentsa lanetan, Benzedorrek berreskuratu du baloi hori, eta askonekin jokatu du eskuine galean doka Zarraga bera. Atzera, Silleroren zat, honek atzerago Jokin Ezkieta atezainanekin jokatu du. Luze atezainak, bakeren buruaren bila, ongi txidio buruz baloia Sanzeti, honek iskin egin dio Geuri, bakerekin jokatu du eskuine galean taskon. Are hartzean da Taskon aurrean dauka Ulises, iskin egin dio Ulisesi ezkerrez paseatzera Sanzeten jaurtiketa eta gola Jaun Andreok, beste gol bat Bilbao Athleticek, Oian Sanzetek egin du laugarrena, atxera pasea Taskonek, hankaren barrukaldarekin Oian Sanzetek ezinezko da Sotres atezainarentzat. Luzapenean gara Jaun Andreok. Bilbao Athleticek 4, Salamanka huts. Hortxe iruditan golaren errepikapena. Oian Sanzetek bikain lasaitasun osoz, oinaren barrukaldearekin. Sotresentzat ezinezkoa eta honekin bukatutzat eman du Aleman Perez
epaileak partida jaun andreok Bilbao Athletic nagusi izan da argi eta garbi, lau eta utz gaiendu da Salamankaren aurrean, mila esker zuen arretagatik, asteburu ona izan!